etorriak guztio egite bera berriz ere. Hemen txegaude, gaur iauteriak hasten dira, jupi! Bueno, eta guk ere ITBek, aurtengoan kapitulo berezia eskainiko diogu jai berezi honei. Eta hasteko hemen gaude, polikirolegian, umetxo guztiekin, oraintxe desfile hasiko dela eta ez galdu mesedez, mundiala izango da! Hola, hinduez, beste batzuk paiasoz esan didate eta nik ezakit mozorro talde hau nondik atera duzu edo? Ba, pelikula batetik. Pelikula batetatik? Eta ze pelikula? Todos somos diferentes. Erakutsiko dira zuelen nola dantzatzen zenuten, hor desfilean eski asko gustatu zait. Nik ere ikasi nahi dut, venga. Eski ipurdiaren asko gustatu zait. Zertaz zoazte mozorroturik? Indios. Zer egin dituzu, indio jantzi hauek erosi? Ez egin. Zertaz zoazte, eskenago? Mr. Potatoz. Gorroan lorea eta begiak handiak eta haua. Eta hori etzaltzen bat panpinorizuk belarriak buruan jartzen zenizkiona, agoa hemen besapean eta... Bai. Ni desfilean gauza baten gogoekin gelditu naiz. Osea, nik horrela ikusi zaituzte danean, zombiz jantzita, lurrean etzanda, eta Michael Jacksonen abestia hasi denean, nik esan dut, toma, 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 guain dantzatzen jasiko dire thriller abestia, eta deus. Osea, ze gertatu da hor, deskoordinazioa, ez duzu ondo ikasi ze? Denbora falta. Denbora. Baina badakizu ez zeo zer, dantzari buruz? Bai? Eta orain zer egingo dugu? Oiukan azatu, zaraztata kolorea aitu, bidean galdu eta ez konformatu. Irakana etorkizunaren aurretik doa, zeurea da geurea da, herrien deia darra. Zein da zure helburua, sugarraztuka. Zein da zure helburua. Zein da erretzen ari diren hori? Marigorri. Zuk badakizu zergatik erretzen duten marigorri? Ez. Zergatik. Ez, hori ni galdetzen dizut. Ez. Honek ere ez daki, inok ez daki, ai ama. Zuk badakizu zergatik erretzen duten marigorri? Bai. Zergatik? Eskolako inauteriak direlako. Pues daki tradizio bat da. Espirituak kentzeko. Uste zuten marigorrik hil zutela ardi guztiak, eta horregatik errez zuten, baino ez zituen hilberak. Ai, gainera berak ez zituen hil, ze geixako marigorri. Azkenean lortu izan dugu jakitea zergatik erretzen duten marigorri hemen Irurtzungo eskolan. Eta ume hauek, hau prestatu baldin badute, ilauteriak ospatzeko ez dut pentsatu nahi ze prestatu izan ote duten Irurtzungo gazteek arratsalderako. Ai ama, beharrik ibon egongo den beraiekin zen ni leher egindanago eta ezin dut gehiago.
hemen ikusten dugu nola baria dien botatzen disolventea. Estilo gutxikin ikusten denez, bueno, eta orain sua. Lehenengo erreketa. Ez da, seguroski berarentzako azkenekoa izango. Eta bere papera ongi betetzen ari da. Ziripoten janaria lapurture uste. Justo, mielotxinek lapurtzen zuela ziripoten janaria, dietan zegoelako, eta oso goze zegoelako eta horregatik lapurtzen zion. Osea, zeila gaiztoa. Txokolatea eta horrelako gauza. Zuek bezala, ez? Nik bai. Zer egin dezakegu orain mielotxin erre ondoren? Bueno, egin daitekeena da, beste bat egitea. Berrio dena hastea eta berrio erretzea. Nire ustez nik egingo nuen. Txistorra makel batean sartu eta erren. Eta gero joan. Ze ona. Bueno, oraino ostrialeko inauteriak. Baina ze uste zen duten Ez dugula larunbateko inauteriko bideorik egin. Hemen da kasu beba. Disfrutau, Eta bueno, agur. Atxaldeon, zomuz. Ni Jose Ramon naiz, da Martinan lehen guzu, da enkargu bat eskatu dit Martinak Nueva Yorketik. Hau Mikel Iberori eman behar diot, da zu baldakizo zein den Mikel Ibero. Bai, da, nun dao. Hortik, guazen ba. Zu altzea Ibero. Zu altzea Ibero. Ni ez. Nola ez ez? Jauen dio, eske zerbait edoket zutzat. Zer okazua? Hau. Baria nitzako? Aleman diate, baino nota bat bada hau eta nota irakurri behar oso. Irakurtzen ja daukat aztudak hasi, bai, bueno. Pazientzia. Egun hobeagorik barkamena eskatzeko eta hautsi zara berriz emateko. Nola sentitzen zara zu lehenengo erreketarekin? Seguro ez dela azkenekoa izango, ez? Ui. Nor da mielotxin? Pin bat oso gaizki portatu zena. Zer? Oso gaizki portatu zena. Gaizki? Bai. Baina, ze egin zuen ba? Pues hartzen zuen ziripoten janaria. Bai, janaria, Eta azkenean errezuten. Zertaz zoaz? Nire intentzioa zen jihadistas markatu momotxo.